Beraz, gure postura da handitu arau, auja handitu arau, burasoak ere handitzen dira, ez gira burasoa 3 urteko aur batekin, 3 urteko aur baten parean, edo 15 urteko nerabe baten parean. Eta beraz, hortako erabaki dugu egitea gaualdi bat, nerabeen burasoek zuzenduta, zenta, pentsatzen dugu adin hortako aujak dituzten, gazteak dituzten burasoek, badituztela galdera bereziak, kezka bereziak, eta beraz, zinez horiek erantzuteko gogoarekin sortu dugu hau. Eta gainera euskararekiko berezikiago, bada ere guk ukaitzen ditugun oihartzunak dira nerabeak gutxiago mintzatzen direla euskaraz, erdara askoz gehiago sartzen dela, eta beraz galdera horiek erantzuteko ere asmoarekin heldu gira. Eta guk sinesten dugu euskara gatazka gune izaiteko ordez, elkar gune bat izaiten aldela nerabe eta burasoen artean.